Urteak dira zesatekekin tratua genula, eta bueno, oraingoan kontatu didate kolaboratzeko eta. Eta bueno, aizti honetan, ba, hori ikusten da nahiko rockeroa dela, dakala bastante indarra, eta bueno, ez daka mezuarekin, mozalaren aurka, eta ba, gabe zentzua, eta oso, bueno, eroso egon naiz, abesten, eta bueno, ustora, oso errepikatzeko esperientzia bat. Suak etzekatu dute, luma ordeinak zorroztu, armi armak mendekuarez, sarekada ondo du. Mozalek etoko gaitunik oiukatu nahi dut. Entzun nahi ez zuenek entzun gaitzatela, ezin badugu amestu ez duzu elorik egingo.